Bizkaia zubia, zubi esekia ere esaten zaiona, zubi soia baino gehiago da. 1893an eraikia munduko lehen zubi transbordadorea izan zen. 2006an Bizkaia zubia gizadiaren ondare izendatu zuen UNESCO. Bizkaia zubitik metro gutxira txurruka kaimuturra topatuko dugu. Bitxikeria gisa, getxo dagoen txurrukaren kaimuturra Mojijonera izenez ezagutzen da. Bizkaia zubia zeharkatuz gero, burdinezko kaia topatuko dugu, inguruko garapen industrialeko obra garrantzitsuenetako bat. Bere itsasargiraino ibiliz, Abrako badiak eskaintzen dizkizun ikuspegi ikusgarriez gozatu ahal izango duzu. Santurtziko arrantza portua zeharkatzea ezinbestekoa da gastronomia ona, itsasoko aromak eta produktu freskoekin eta sasoiko produktuekin egindako pintxo txalotuenak maite dituzten. Arrantza portuak bizirik dirau eta egunero ikus ditzakezu marinelak arrantza deskargatzen, sareak josten edo arrantzara ateratzeko tresnak prestatu. Erdigunean, 100 urtetik gora dituen arrantzalen kofradiak, arrain lonja eta itsas museoa ditu.